Bizkaiko Foru Aldundiko nekazaritza sailak 2,5 milioi euroko dirulaguntzak eman ditu. Oio, erruleen kaiolak 2012ko urtarrilaren bateko zuzentarau Europarrera egokitzeko. Zuzentarau horren ditez, hegazti mota horren animalia osasuna hobetzeko eta babesteko gutxieneko arauak finkatu dira. Bizkaiko abeltzaintzaren egituran hegaztien azpisektoreak garrantzia erlatiboa duen arren, jarduera ekonomiko nabarmena sortzen du. Izan ere, nekazaritzako eta abeltzaintzako produktuen artean, Euskal Autonomia Erkidegoan arraultzak du bere burua hornitzeko kota altuena. Behar izanen, 130 inguruko hain zuzen ere. Gaur egun lurralde historikoan guztira hegazti erruleen 23 ustiapen daude erregistratuta, kaioletan landakoak eta ekologikoak. Hegaztiak kaioletan dituzten 8 ustiapenek guztira 509.000 oio dituzte. Nekazaritzako eta abeltzaintzako ustiapenetako inbertsioak 2007-2013 nekazaritzako laguntzen planean aurreikusita daude.